Markine esatzen gondanok, badakigu zelako herri politxe eta alaixe dan. Orduan nik konbidatzen zaitxue beste danoi, Markina esatzen ez duzuen pertsonoi, onatorteko ondo pasauko zue. Kurtosieran, torriak gure andereño, Arantza Euskarako andereño, eta saskun kurtun ziar enbigendu zela 3 proiektu modun. Argazki erakusketa bat, gero aldezkarixe, da Gerra Zibilan proiektu. Gai bat aukeratute da, hemen artikulu bat eitzeko sexualitate ikastaroa. Irakaslik emotozku formato bat aldizkari batena, dala 4 orriku. Por ejemplo, hau izango litzake, hori hemen inglesez antzerki bat izan, hemen behian. Da horretxen ingurune hanek idatzi hau, hau arrazi batzuk epini, da berak pentsatzen da horren ingurune idatzi hauk hemen. Argazkixen erakusketi egin duen, erakusketian helburu zen, pasiluk alaitzi, eta ni pentsa lortu zalaz, dano gatu ginen begire, eta barrepillo bat egin duen. Viaje ingurun kronika bat eitzen da. Oin arte beti endizan aldizkarixek, izen die gurasoei zuzendutakuk. Da zeuen bapez ikaslei zuzenduta. Historia sartu ginen egoazten baten, justo esaminak amaitxe horrengo gaztenin. Da hoxe izan pixkat despazio, justo esaminak amaitxu da. Hau da, hauxe da, Museo de la Minería. Mentxea da hoxe, ikustu zuen dana, etxik eta bat abestian algune inolako ordena eparik eta hoxe ez, zona minera da. Asturuko plana da betiku lehenengo futbolin eitxakun, oso ondo pasatu futbolin, bai kirola dalako eta bebai dagoen jente gaitxik, ze futbolin ez da, ni pentsau geixema jente gaitxik, oso jente jatorra sautu gotor. Da gero, lagunekin lokalin. Markinen ligetako orduan, danok ezautzega. Niri super errarutxea eta oin beti txikitxetik ezaututen mutil batea ez edo, berana urratzi horre niri ez dakit. Ni tonta sentitzen horre momentun. Zizatu oso txikitxetik ezautu got, beti da nik ezautu izenga, ni rara sentitzena. Sultan Blai programari erungot bialdukotzaue atal bat ateto gunean.